Dozena bat hizkuntzatako hitzekin moldatu bali magintezke, zertarako xabutu hainbeste energia hizkuntza txikitan? Batzu diote ez dagoela arrazoirik, inor hizkuntza nagusi bat erabiltzera bultzatzeko. Zer sentitzen duzu Katalunian katalanez entzunda, edota Asturiasen asturiraz ari direnean? Aimar, 14 urte, ikaslea naiz, eta euskararen arroilo hutsa da. Eskolan, klase guztiak euskaraz, eta andereñoak plastada ematen euskaraz egiteko. Baina gelatik kanpo, erdaraz egiten dugu denok, gure modura hitz egin dezakeguta. Zure gitzen entzule bat nahaz. Kartajokuan aritzeko gaiak dira, euskaraz entzun ditugunak, joku itxura baina gogo eta egiteko karta dira. Dikoma du izena proiektuak eta hizkuntzan ahalmentzea du helburu, ekolinguistika du ardatz, eta eusko ikaskuntzak eta soziolinguistika klusterrak jarri dute abian proiektua. Eta honen berri emateko gaur ere gidari izango dugu, Aitziber Salinas. Egunon. Egunon, zer moduz? Sanferminetan ere eztabaida gai izan daitezke, gai hauek. Bai, hoixe? Akaso gaur ekarreko duguna da horiek, eztabaida horiek, ez Sanfermin giroan, baizik eta modu ordenatuago batean egiteko tresna izan daiteke. Bai, nola bideratu daitezken, ezta? Hori da proiektu honen helburua edo, eta gogoeta horretatik, zu plantatu dituzun galdera horietatik, ondorioak atera ahal izatea ere bai, parte hartze zabala izan du, eta eruditzen balen bazaizuna gore, gure gonbidatuak aurkeztuko ditugu. Bai, joango zarete kontatzen, ze hau 2013an martxan jarritako proiektua da, hortaz, lehenago, bai, Beatrizak Eusko Ikaskuntzako estrategia eta proiektu berrien zuzendaria da, lehenago hasi zen hau. Bai, lehenago hasi zen. Dikoma, egunon. Dikoma proiektuari martxa, zuzena eta egonkorra 2012an eman genion, baina aurretik datoz aintzindariak. Eta Arantxa Zabala, Errenteriko udalaren izenean etorri zaigu. Egunon, Arantxa? Egunon, bai. Zuek noiz murgildu zineten? Beatrizek esan bezala, gu 2012an hasi ginen Dikoma proiektuan, baina aurrera gotika ginen lantzen. Gurian 2010an hasi zen gai hau edo pixkat mai gainean jartzen. Hau izan zen udalaren euskera aholku kontseiluaren bitartez edo hasi ginen diagnostiko bat egiten euskeraren erabilera herrian eta pixkat diagnostikoa egiten horren inguruan. Eta ondoriotako bat izan zen euskaldun kopuru handi xamarra zeola, baina komunitate hori ez zeola trinkotua, sakabanatuta zegoela. Eta eskatzen zen trinkotzeko modu bat edo bilatzea. Klusterarekin harremanetan jarri eta nolabaiteko proiektu bat edo eskatu genien eta beraiek diskursoa prestatzen hasi ziren helburu hori lortzeari begira. Hasieratik garbi izan dugu gure helburu nagusia zela euskal komunitatea trinkotzea, baina erdal komunitatea kontuan izan da aurrera egiteko batak bestea behar duelako edo. Hori Errenteriako egoera soziolinguistikoari erreparatuta, baina udal gehiago dira proiektuan parte hartu dutenak eta egoera soziolinguistiko desberdina eta helburuak ere bai, noski? Bai, nik esango nuke gure herria kontrasterako erabili dela, oso herri desberdina delako, baina... Bai, gainera ekimena oso politxe izan da, zeren lortu izan dugu, pixkat batze eta parte hartze eta konpartitze paradigman lan egitea. Eta Arantzak esan du moduan, Errenteriako udala soziolinguistika klusterratik abiatu zen honekin lanean, baina era berean eusko ikaskuntza ere, beste topaguneak izan da aurretik eta problematika berdina lantzeko asmoarekin, gehiago zuzenduta ahalmentze prozesuak, parte hartze prozesuak martxan jartzeko eta herri euskaldunetan martxan jartzeko, hau da, garbi ikusi genuen, bi ekimen horiek bat egin behar zutela, eta ahalmentze eta trinkotze prozesu bat martxan jarri behar genuela ekolinguistika oinarri. Eta gune soziolinguistiko desberdinak hartu genitun. 3 udal euskaldunak eta Errenteria, eta Arantzak pixkate azaldu du. Beste udalak dira Bermio, Zumaia eta Oñati. Oso hitz potoloak atera dira, alduntzea, parte hartzea, ekolinguistika, baina zer da Dikoma? Dikomak hitzak esatea nahi du diskurtsotan ahalmentze, komunitatea ahalmentzea.
eta garbi gendun ekolinguistikaren paradigman oinarrituta, eta horiek sozializatze prozesu bat eginez, posible gendula, hau da, ekolinguistikak babesten dituen printzipioetan oinarrituta, posible gendula euskal komunitate bat ahalmentzea edota trinkotzea. Eta ez dakit nahi dituzuen aipatzea pixkat ekolinguistika gordetzen dituen printzipioak, hortaz... Bai, zer den, ez da? Pixkat bai. Ekologia toki guztietara. Hori da, ekologia entzuten dugunean, bi hitz gako edo etortzen zaizkigu, ez da, ekosistema, hau da, ingurumen bat, eta bizidun batzuk, hor nola mugitzen dian ekosisteman, eta ekologia, hau da, ekosistema hori nola zaintzen dugun, edo ze nolako erantzukizuna dakagun eurekiko, ez da, eta ekologiak harreman horiek pixka zaintzen ditu, edo kudeatzen ditu, modu sinplean esan da, eta hizkuntza ekologiak zer egiten du, hizkuntza eta ekologia lotzea. Eta hizkuntza desberdinen arteko harremanak aztertzen dituzta, ingurumen batean, zenolako harremanak dauden hizkuntza desberdinen artean. Eta zeintzu dira balio nagusinak anistasunarena, ezta? Ekosistema baten dibertsitatea edo anistasuna. Lehen nagore aipatu du, ezta? Zenbat hizkuntza ditugun hor dantzan eta hizkuntza gutxituak hor harreman hoietan nola kudeatu behar ditugun. Eta anistasunaren printzipio bestea da bat, berdintasunarena beste bat, ze egiten dugun ekitatean lan egiteko, elkartasuna, ziurtzia, hau da, hurrengo belaunaldientzat zer utziko dugu. Hortan, gure erantzukizuna ere, gizaki moduan, banako moduan, komunitate moduan badakago hor erantzukizun bat, subsidiaritatearen printzipioa, hori beste bat, hau da, tokian tokikoak egin dezakena ez desala, handiago batek beste hizkuntza batek ez dela. Hori da. Eta pixkat hortan... Bai, horrela jarrita bestela, pixkat sinpletzea izango da, baina San Ferminetan, hitz egin diezaiogun inglesez, parean daukagun guztiari, hola segurura joko dugu. Bai, gure ekosistema oso globala da, oso globala. Bai, guk askotan aipatzen dugu, errenterira etorri berri dan etorkin batek erderaz ezpadaki zetik inbertzaio, zetik ez, euskeraz egin berari ez. Azken finean, balio guzti horiek aipatuta, guk bizikidetza edo aipatzen genuen bi komunitate gehiago ere izan daitezke, etorkinak ere badia hor kanpotik etorritakoak, bizikidetza kontu bada, hau dena, balio universal batzuk edo lantzen dira, eta zergatik ez euskera erdigunean jarri eta integratzeko erabili. Eta guzti horretarako jolas bat, joku bat. Bai, solas joko bat. Hau da, hontaz hausnartzeko tresna ludiko bat. Eta tresna ludiko sakon honek albideratzen duena da kontzeptua, bizipena, eztabaida eta hausnarketa lotzea. Horrela esan da ematen du ez, izan daitekeela gabonetan oparitzeko moduko karta joku bat. Guk ere ala ulertu genuen lehen da bizi. Baina hori baino gehiago da, ezta? Hori praktikan jartzeko formazio berezi bat behar da eta horretan arituko zarete. Bueno, ezagutza minimoa bai behar dela eta formakuntza hortan ere. Eta, dikomak eukidun arrakasta bat izan da, prozesu guzti hontan, udalerrietan egin dugun prozesu guzti hontan, herritarrek eurek izan direla karta solas joko honen gidariak. Eta hor, prozesu guztian zehar, 2012an hasi zen eta 2014an bukatu dana, ahalmentze prozesu hori banakoetatik hasi da. Eta bai, behar da ezagutza minimo bat, edo behintzat, hausnarketa, bizipena, kontzeptua lotzen lagunduko duen gidari bat. Eta adibidez zehatz bai hartzearen, hasieran aipatu dugu 14 urteko ikasle hori esaten duena, euskeraz jardutea rollo hutsa dela eta lagunekin naturalago edo egiten zaiela, gazteleraz jardutea. Gai honi nola heldu, zeratako gogoetak atera dira, hausnarketa horietan? Claro, gure praktiketan ataradian jokaldiak. Claro, ataratzen dien kartak. Eta jokalariek lortu behar dutena agertzen diren kartak, istorioak, agertzen diren Aimarrena adibidez, edo agertzen diren kontzeptuak, edo agertzen diren eztabaidak elkarlotzea. Orduan, ez dakit kasu konkretu horren inguruan hitz egin duten, edo hitz egin duten, ez dakit etorkin baten egoera desberdinak aztertuko zituzten. Baina,
adibide zehatzetan sartu beharrik ez dakagu, esaten didet, ataratzen diren eztabaidak ataratzen diren kontzeptuak atarata, edota sortzen diren istorioak mahai gainean atarata, lortzen dana da alduntzea bai eta gai horren inguruan sekula pentsatzen ez duzun egin hori, hortan pentsatzen hastea. Eta jokaldia gainera, azken emaitza da, talde horren eztabaidaren emaitza, hori da jokaldia. Eta ez hori bakarrik, mai gainean jartzen dien, inoiz hitz egin gabeko gaiak ateratzen dira, eta elkartzen dituzu iritzi ezberdineko jende asko, adin diferentetako personak elkartzen dituzu, elkar ezagutzen ez dutenak, beraien artean adostasunera iritsi behar dute, eta ez badi iristen ere, behintzat hor prozesu bat egin dute, eta gai hortaz aritu dira. Eta ondoriak laburtzeko modurik izango algenuke, edo luze jokal luke, ondorio nagusirik atera duzue? Bai, ondorio bat, behintzat, eztabaidarako oso giro egokia sortzen duela, eta Arantxak ere komentatu duen, ezta? Adintarte desberdinak, egoera linguistiko eta bizipen linguistiko desberdineko pertsonak, erdaldunak, euskaldunak, etorkinak, bertakoak, euskaldun zarrak, euskaldun berriak, egoera desberdinetako pertsonek, eztabaida lasai batean, eta lortzen dutela ulertzea eta bestearen tokian jartzea. Bai, nik hasieran aipatu dute gure herria kontrasterako erabiliztala, errenteria. Bigarren saioa eragilekin egin zen saio hortan 4 mahai osatu genituen, 3 mahai ziren euskaldunenak eta beste batean erdaldunak, elebakarrak egon ziren. Gogoan dut hasieran sartu zanetako batek komentatu zula, ez dakit nora sartzean joan. Eta atera zanean, beak esan zigun, ez zula bere burua baztertua ikusi, erabat integratu ikusi zula bere burua proiektuan. Harrituta zeon, ez zuen berak espero, baina euskaldunak ere bai. Ez zuten espero erdaldunak ere horren errez sartzea dinamika hortan, aberasgarria izan zen oso dinamika berezia izan zen, euskeraz burutu zen, eta erdaldulentzat itzulpen zerbitzua jarri genuen, ez zuen bat trabarik izan, segure kezketako bazan, hizkuntza tratamentu bazin izango zen, eta modu oso egokian juntzan. Oso modu ludikoan, Beatrizek esan du bezala, eztabaida sakonak edo egin ziren. Entzule baten galdera zuei eginez amaituko dugu, Dikomari eskenitako tartea esaten du, ea joku hau ariketak egiteko non eskuratu dezaken? Bueno, Dikoma proiektuak sortu ditun emaitza guztiak, bai ekolinguistikarekin lotutako teoriarekin egin den korpus lanketa bat, hori ere azpimarratzean nahiko nuke, karta joko batera heltzeko didaktika lan bat egin behar da, lehenengo teoriaren inguruan dauden gai guztiak, bueno, hori, gehi, ekolingua solas jokoa, gehi, bueno, prototipoaren edo erabilpenerari begira gida bat aurkituko duzue, edo Eusko Ikaskuntzaren webgunean, edota soziolinguistika klusterreko webgunean. Momentuz. Eta zer gertatu dauko da orain, ekolinguarekin, nolako ibilbidea izango du? Bueno, dagoeneko mugimenduan dago ekolingua. Pixkat interbentzio momentua eta gure, Dikoma proiektuan parte hartu duten udaletan noski, egin ziren interbentzioak hor daude. Geroztik Zumaia eta Bermio egin dituzte beste ekimenak. Gu ere guain udazkenean hasiko gea berriz ere, beste kolektibo bat hartuko dugu eta ikastetxetan eragiten hasiko gea, DBH, batxilergo eta euskaltegietan ere bai. Gure asmoa da irakasleak trebatzea, nolabaiteko sarea edo montatu nahi dugulako, eta eragin biderkatzaile hori edo pixkate zehatzen hasteko. Lehentasun hori eman da. Eta gero, esan, ez da, soziolinguistika klusterra eta Eusko Ikaskuntza aipatzen ari gara, baina beste altxor bat izan da proiektuan, hasieratik teorizazio momentutik praktikarako bide hortan parte hartu dute sujeto izango ziren denak. Alde batetik udaletako ordezkariak eta teknikariak, euren parte hartzea ezinbestekoa izan da. Bestetik EHUko adituak, Iñaki Marko izan da proiektuaren zuzendaria, eta UESiko adituak, beste aditu batzuk ere, Mikel Irizar, edo eta Iñaki Martínez de Luna, Elujar, ezinbestekoa zan hontan esku hartze dinamiketan aditua direnak, Elujarrek ere parte hartu du, UEMA bera, Foru Aldundia, babeslea izan dana, eta aurrera begira, Elujarren eskutik jungo da hori, Elujarre aholkularitza eskutik jungo da hori,
formakuntza prozesu bat egingo da, badago asmoa hezkuntza sisteman ere, hau mugitzen hastea, eta asmoa edo intentzioa ere bada, pixkat Euskararen nazioarteko egunari begira, ea lortzen dugun alako ekolingua ez dakit mugimendu erraldoi bat egitea, eta egun horretan udalerri desberdinetan solas jokontan aritzea. Bueno, abenduan izango dugu horren berri, gu bitartean saiatuko gara arnasgune izaten, ekosistema, ekolingua horren barruan. Estimatuta dago, Aitziber Salinas, hurrengo arte. Beatriz Akizu hitz egingo dugu. Eskerrik asko. Eta Arantxa Zabala, errenderian, nola joaten diren gauzak? Ondo ateko dira, espero dugu.